Vale, orduan, teorian zuzenean gaude, jada. Vale, eman segundutxo batzuk, mesedez. Eh, mm. Eh, A ber, konprobatuko dut dena ondo joatea, segundutxo baten, bale? Bitartean txapa pizka bat entzun nahi baduzue, ikusten ari zareten irudia txunki izeneko programa batekin, ostia, soinu raro bat entzuten da, ez da, itxoin. A ber, ez dakit entzungo den edo ez. Ean eurean adutzen zuten dudan eta ja, dena berri konprobatuko dut dena ondo joatea, segundutxo baten, bale? Bitartean txapa pizka bat entzun nahi baduzue, Bale, primeran entzuten naiz, dena ondo doa. Bale ba, a ber, joango naiz kargatzen momentutxo baten, eta bitartan esaten ari nintzera. Ikusten ari duzuen irudia, da txunki izeneko programa batetik aterata, bale? Eta egiten duena programa da pizka bat nolabaitean, hirugarren dimensio hori edo eman, eta jarraldi oso argia, aurra behitu zei polita usten duen, eta bueno, deskargatu daiteke eta egin dituzuen frogak eta bar. Hau da egin froga bat besterik ez, eta hau jartzea hautatu dut. Ikusten duzuen ez, mobak ez ditu detektatzen, bale? Ez dira agertzen mobak, beraz, herritarrak, zombiak eta lakoak ez dira inoiz agertuko. Baina, bueno, irudietarako eta bar, ostia, nahiko polita dago. Ordu, pasatuko gara na, hemen ikusten duzu menua, eta jokora itzuli. Ez dut asko egin egia esan da, egin joan naiz kargatu nederra, ikusten duzunez nivel batzuk gutxago ditut zera. Erabili dutalako enkantamendu maila, nire pentsatzen dudan ez, zera, nederrera joatea, pentsatu dut, hobeto aliketan nivel gutxiago ekin, gero liburu horiek orte egin ditut, orain hartuko du jandare pizka batzu bat dita batetan, eta animali emango diegu, holan gero eta animali gehiago izango ditugu, bereziki behien gatik, hain larroa barko dugulako, nahikotxo, eta hemen batzutan eskapatu egiten dira, Kargatzerakoan eta eskapatu egiten dira batzutan, baina, bueno. Beitxo! Bat, eta bi, ele. Egin behikume bat, mesedez. Ui! Egazu guztiei. Zer guztiok hor, hasi zaitezte. Venga, arkumeak, venga. Eta hori burutzako gainera esperientzia da, beraz, ondo. Ondo, gabilondo, baitu, ardi hori suizida, ostia, zagoa pizkat, ez dakit zergatik pizkat entelduta dabil. Orduan, egingo duguna izango da pizkat nederrera joan, egingo dut pikotzaren bat gehiago, ziurazki, bale? Alandare pizkat entelduta dabil zagoa, Osea, nederrera joango gara, pizkat esploratu, zaidala. Eta han behar bada, base bat egitea ondo gongo litzateke. Baina, pizka bat kuartzoa batu, ean hasiko gara orain basetxo bat egiten, kriston bere egiten da, izerditan nabil, inpernoan ja nite kuento. A ber, ai, bat bi. Ostia, ikusten nola daukadan zagoa pizka bat tentelduta. Nabaritzen da, ez da. Me cago en la óspera. Me cago en Diógenes. Menez. Bi. Ez dakit zergatik gertatzen zaion batzutan. Tentelu egiten dela zagua. Eta gero ondo doa, eta batzutan txarto. Bueno, en fin, alako gauza arraroa. Orduan, infernura. Ai, nik izerdi patzetan nago oraintxe bertan, Baina, gehiago, bale.
Hemen dago lehenengo koska. Ingo duguna holan. Gogoratu infernuan ezin dela ura ego, vale? Osea, hau da, ur kuboak eta guzti hori jaztu. Ura bakarrik izan dezakezue putxero batetan, literalki. Kago en la óspera. A ver, segundo bat eman. Ah, vale. Zagun puta kabroia, ez dakit zergatik, batxutan supertxarto doa eta ez batxutan super ondo. Eta teorian, momentu oro, primeran joan beharko litzateke eta bitu nola doan. Doa pizka bat, erretraso antzekoarekin. Ez dakit azaltzen nahi zen. Ez doa, ez da guztiz ondo, zagu kabroia. Nahi duenean bai, nahi duenean ez dakit zergatik. Hor ematen du orain, bueno, kombinantean. Bueno, peskata horrela egiteko. Vale, hemen lortu behar dugu horretako, eske, restonik ez dugu gainera, osea, ea lertzen dugun ere reston pizkatxo bat. Zeren eta restonabe ez dugu topatu. Orduan, arraro egiten zait kuartzo eta dan izatea, lestona, hosti, ikusten? Ez duak itondo. Aaaaaa! Kago en la óspera, zagu kabroia. Batzutan, nahi duenean ondo doa. Osea, nahi duenean alfombrillan ondo doa, nahi duenean mailan. Nahi duenean ez doa, osea... Cabrón del... Me cago en la óspera. Ikusten, orain ez du ondo joan nahi. Orain ez doa ondo, ez du ondo joan nahi eta ez doa ondo. Fastidiatxagatik da, Osea, ez pentsa... Eta nire gainera izerdi patxetan, me cago en Diogenes. Ikusten, orain ez doa. Osea, doa supertxarto orain batean. Eta ez dira pilak, osea, bi egun daramate pilak hemen jarrita. Bi egun, literalki. Zurazki noala... Ez que ezin dut. Joder, nik izerdi patxetan, me cago en la óspera. Egiten nauen beroarekin atxo 40 gradu izan genituen Bilbon eta gaur ematen dau be bide horreta dijoala. Lortzen dudan zaguarena. Hau dena ondo doa, ezta? Bueno, ematen du Flint Housera pizkate dagoela, baina bueno. Principios dena ondo doa. Ea zagua movida konpontzen dudan. Gainera ez dakiz zergatik hostiaz den, Osea, hori da txarrena. Tarain ez doa. Me cago en la... Tarain ez doa. Es que ez doa ondo, tío. ¿Por qué? Es que ez dut ulertzen. Zagu berria, pilak ez dira, zagua ez da. Dan virus bat izango galu bezala zagua barruan, ez dakit. Tio. Abitu, orain bai, orain. Jode. Orain bai. Pues ez, bai. Batzutan super telduta geratzen da pasada hutsa. Vale. Batzutan ematen dio tontuna batzuk zaguari benetan. Ez da nik ez ditudanak ulertzen. A ver. In the nether. Lama izango dugu. Eta gaztak. Gaztak ez, Osea, gazt. Gazt mamua, ez gaztak. Gaztak izate izango letxateke la letxe. Hau, azufrea eramango dugu.
Pena da, lestonik ez topatzea oraindik, hori behar bada saiatuko gara ere topatzen. Ui, gazta molestatzen ez gaituen bitartean, ondo. Zuten da hortik, baina, bueno, momentuz. Nekin egin dezakegu iluminazio automatiko super elegantea. Baina, claro, reston gabe, txarto guaz horretarako. Vale, venga. Baina ondo zoazela zagun maitatu hori. Nina super zagua da, osea, inalamerikoa, nik uste dut inalamerikoa izatearen moida larriena dela edo, osea, zeozergatik batzutan, zeozer afektatu egiten dio, igual ordenagailua bera edo batzutan wifi mobidei, procesadore potenteak edo, pizkat afektatzen dietan. Nik uste dut hau dela be horietako kasu bat. Ez, nun, zera, ba hori, ordenagailu edo zeozergatik, interferentzia pizkat egiten dio, eta ez doa ondo, ez doa joan behar den bezala. Besterik, ez? Osea, ez da beste movida arraroik. Tordun horiek niri fastiatzen da. Baina, bueno, ikusiko dugu, osea, printzipio zagoa primeran da. Osea, ondo doanean, kriston pasada, matkat M, flat M. Osea, 6400 dpi, inalambrikoa, osea, kriston pasada. Ez dago bat ere txarto. Gomendatzen dizuet, bai, inolako dudarik gabe be. Solzat, hau beharko dugu. Aurkitzen ditugunean Nether Wartak beharko ditugu. Geratu gara pikotxa, osea, pala gabe, kontuz, hori mobila izan daiteke. Ez du asko eramango, behitu non dagoen laga hemen. Plof. Horrenean gazta guri fastidiatzera. Hemen kontuz, katlantzitsu da, ere nederrean txiskero bat eramate alde batetik, guda eramagula, ez da? Bai, eta beste alde batetik, zera, gutxenez, hori be apuntatu behar dudala, zera, portaleko koordenatuak. Graba, nik ez da ezer ikusten. Orain nobeto bada espada. Txilitxuak. Neko lasai. Egia esan da. Gau hartuko dugu. Kuartzoarekin, osea, pilo bat niveli igotzen da superarin. Superarin. Pasada hutsa da. Kuartzo ematen duen esperientzia, pasada hutsa da, benetan. Hori txuko dugu hor da espada. Eta erliz da bil pizka bat tentelduta, agua. Nik uste dut kargatu egin behar duenen mundua eta bat pizkat tenteltu egiten dela. Naritzen diot edo pizka bat tenteldu egiten zaigula. Zeren eta hemen ja, zonalde guztio ja kargotuta dagoela, eskoz ere hobeto doa. Hemen nabaritzen diot gutxienez, askoz ere hobeto doala. Bueno, komeien artean, be. Osa, nederra da. Nahi duenean hobeto doa, nahi duenean txartuago doa. Vale, a ver. Kauen. Vale, hortxe.
Hortxe. Eta hemendik base bat egitea onena izango litzateke behar bada portaletik hurbil. Handago portala. Hau da, portala iztea. Toki batetan babestuta geratzea. Vale, primeran den da ondo doa. Bueno, behar bada frame jauzera pizkate gongo da, baina bueno, nederra. Osa, nederra da, ezin diote zer egin. Orduan, hartuko dugu, ez dut, hemen basetxo bat egiteko ez dut beste munduko harririk erabiliko. Gauza da, hau pizkat babestuta geratzea. Kuartzo deko gumen. Zondo, hona arte adibidez. Txup. Hau hartu, eta kuartzo ere hartuko dugu. Baina kontuz izan behar dugu bestaldearekin laba dugulako. Don, klara, hau hartu dezakegu, baina hau hartzen badugu, ziurazki. Vale. Momentuz ondo. Ondo. Kauen. Hau. Vale, primeran. Hau. Ondo. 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 Oh, primeran. Konsolana hartu ahal izan dugu. Vale, hau, tapatuko dugu. Ez dekogu bardu harri hau lurrarako besterik ez, hau da, pizka bat gukoina jarriko dugun tokea ja total, bueno, nekin egin dezakegu nether bricks be, baina bueno, ez dekogu bezor ikatza soberan. Joder, temen kriston laba putsuenek hauekin hauen lauspera. Horron, vale. Eta gongo litzateke nivel honetara. Bai, hori da. Eta hemen holan. Bueno, hemendik, claro. Ai, Dios. Tenéis esa agua larri, A ver, itxoin. Hortxe. Ia orain hobeto duan. Bueno, antzeko parecido igual. Zer gustoko. Hortatzen zaidanean. Akizue, aterako dira Warhammer bat, dela, oza, Warhammer, Total War bat, Warhammer Fantasy hori buruz dela. Daukala kriston pintaza itzelakoa, benetan. Zematen dau izango dela la ospera eta gainera mi mundu horiek nahaztea izango da, osea, ondo egiten badute, txalokatzeko izango da benetan, osea, alako bi mundu horien nahazketa bat, benetan, osea, da, osea, arriskutsua, osea, geratu aldena kriston kaka bat dalako alde batetik, osea, kriston kaka bat izan daiteke emaitza, edo kriston joko ona. Depende nola ataratzen dan. Espero dut gutxienez Lome birekin gertatu zana ez gertatzea. Vale, osea, hau da, nahiago dut atzera desatela aste batzuk Lome biarekin gertatu zena baino gertatzea berriz.
Osa, hori izan zen momento de zergatik, dios, zergatik. Ostia, zaguarekin. Kagoen la ospera. Nera, zagua da, zenen eta frameak. Txunk, irurogei, osa... Zagua da, irurogei FPS-etara noa, hemen. Hori gainera... Alditzen dago, irurogei FPS-etara mugitzea... Nederra. Otokia zen nahi du pizka bat... Zera... Efikazia edo hobetu dutela. Joder, doa... Efikazia edo renderizazioa edo movida hori kontrolatzen duena pizkat hobetu dutela. Eta horrek bai posten dagoela, benetan. Txinez nederra laba ez dagoenean 60 FPS-etara joatea, ba ondo. Osa, inoiz baino hobeto. Vale, ez dut argi gehiago barko dugula. Bakizu ez dakizuen, baina beste laneko izango dizuet orentxe bertan. Nederreko gazteluak tardatzean espondatzen dutela danak, hori matematikoa da. Orduan trukoa da, adibidez, tardatzean gora bera egitea. Eta orduan, jada, probabilitateen gauza bat da, probabilitatearen gauza da, ja, zera, agertzea edo ez, nederreko gaztelu bat. Ostia, pigman bat etorri zaigu, ostia, gainera gau bada, mekauen. Niai, esto aquí, ondo, ez dakit zergatik zagua tentelduta doa. Super, vamos. Osa, pasada da. Nola doan. Hori, hemen. Ez que ez litzateke oran joan behar, benetan. Zer nik ondo jolasten dut. Batzutan, ez dakit zergatik batzutan tontolduta geratzen da, eta ez batzutan super ondo funtzionatzen dau. Ez que ez dut ulertzen, benetan. Benetan, nago frogatzen horretxe bertan superficie ezberdinak. Osa... Eta doa super... Zakit zergatik, macho. Eratu behar du zergatik doakidan hain txarto batzutan, teini ondo beste batzutan. Gusten, ez que... Hau, ez da normala, tio. Ez da normala. Doa super... Nik uste dela batzutan igual, ez duela ondo prozesatzen, oza, ez duela ondo prozesatzen edo gauza gehiagik egiten ari dela, eta orduan prozesatze hori ez duela ondo. Nik hori uste dut, claro, ideari putarik ez. Claro, pilak aldertzen dizkiot, baina eske berdin joarretzen du, orduan, claro, pilak ez dira, bitu orain ondo doa, jodete. Orain bat batean ondo doa. Bueno, ondo komien artean, baina, bueno, hobeto. Tuko dugu harria. Kauen. Hemen, eta hemen. Eta utziko dugu alde batetik kuartzoa. Eta beste alde batetik hau. Hau dana. Eta gero, hemen, albidez, ez, da gurrarena, ba hemen, txuko dugu hau momentuz. Gusten, eta orain ez doa, oza, ez da ez doala, oza, nuloa da. Gusten duzu ez dut ulertzen honen zergatia, benetan. Ez dut ulertzen. Benetan.
Eske behitu hau. Osea, behitu, benetan. Batxutan hostia bat ondo emonda, konpontzen ditu gauzak. Kasu honetan ez. Ni gaina ondo neu jolasten duanean primeran doa. Zokat arazo hau. Benetan. Osa, Space Marine ia dena grabatu dut honekin, bitu, orain ondo doa. Jodete. Orain bai. Orain ondo doa. Fastidiatu. Batzutan super pentelduta geratzen da. Pasada gutxa da. Osa, ez dut ulertzen zergatik batzutan bai, eta ez batzutan ez. Hor da nire ulertzen ez dudana. Zein, orain ondo doa. Orain primeran, orain bai. Ni behar dudana da, osea, bueno, lehenengo iko dut hemen kubikulo bat itxi. Eta gero ateak jarri, baina, lehenengo itxi. Beratu behar dut nola doan portalekin, osea, portalekin egin dezakezun da nederrean zehar. Osea, nederretik atajatu dezakezu, baina, hori da zen nahi dudan, orduan. Nola de Montle funtzionatzen duen movida hori, zenen eta kalkulo txikitxo bat egin behar da, eta kalkulo hori egin ostean, zu jakin dezakezu, nun jarri behar duzun portala, nahi duzun, oza, mundu normalean, nahi duzun tokian, vale. Hor. Erazten gara, hau izten. Hemen egin dibit portal normala, eta nik munduan zute egin nolan portala, baina bueno, bitxia da halakoak egiten duenean. Ja, zizait, nederraren mobidekin, txarto joaten, baina ez, ondo doa. Zogo orain ondo doa. Joder, orain bai jolastu aldela. Da, ospera. Eskantarra estatuko du, etxuriko gara mundura, arri gehiago hartu behar dugula. Igual ateak be egingo ditugu, hau bilko dugu momentutxo baten. Hostia. Listo. Nure munduan, zuk ez duzu tokairik lagun. Gusten duzun ez egin dut biditxoa hor. Ja, epa. Zidut hor eginda. Hemendik, hemendik ezea. Hemendik. Atlitxo batzuk gehiago. Eta ingo dugu momentutxu baten zera ateak jartzeko baita ere. Zakitak egin da dituan, baina bueno. Hortxe. Eta nederrera berriz ere. Ikusko handiko joan dago, ondo. Xop, eta heldu gara. In the nether. Menate bat. Eta hemen beste bat. Ondo. Eta hain hau iztera. Ui. Hor. Ba, ondo. Hain hau guztia iztera eta listo. Eta basetxoa. Ready. Ready for action. Sir. Hau itxi. Pixkanaka.
Dana itxi. Fuera. Eta ben ja, minibasetxo bat dekogu eginda. Eta honek ja, hori, gaztak eta utxen ez hemen portala ez dio afektatuko. Ez getuelako ikusten ez ezer. Eta bendik ja egin dezakegu alde batera edo bestera. Ondo. A ber, eske gainera nago jendea batzen geroketa batetarako. Eta, klaro, iror erdi atento guik horrera. Ne joango gara pizkatxotea zertu batzen dugun. Bueno, labaz aparte. Ui, zetxartu izan den lenaren zarata hori. Buf. Laba asko. Mendik ez ebez. Mendik ez dago ezer. Bai, ez da zer ikusten, vamos. Behar bada montuz nederrean, ez dugu ezer egingo. Nire interneteko linearekin. Lan hau igual pizkatu eta joango dabe. Ok, vale, primero. Beste bat gehiago, grabaketarako. En fin. A ber, konpratuko dugu dena etida baten ondo jota. Me kaguen? Munbela zabaltzeko mandion nahi gabean. Gira, vale. Hau ondo doa. Primeran. Hau momentos ondo doa. Vale, venga. A ber, gusten, hemen ja ardi gehiagik dago ezin dira egoten eta eskabatu egiten dira. Vale. Zer egin behar dugu. Bai, bak zer egin behar dugun. Egingo duguna izango da, tokitxo bat bilatu. Zera. Nederreko... esango nederreko... are hori jartzeko, zetan nahi soulsaz hori jartzeko, tokitxo bat. Orduan beharko dugu alde batetik burdinezko palatxo bat. Burdina beharko dugu. Beharko dugu hemen sartu dudala, bai, hau. Beharko dugu hau. Momentuz. Ondo. Eta goiten nireko azria. Eguna joan data. Vale. Ego duguna da aruntz bota eta gero ingurukoa jarri bizkat elegante. Besterik ez. Ordu eguna joaten da. Seguroak behar ditut, serioski. Gainera, beste, asteburu honetan izan da Bilboko lehenengo manga konbentzia azoka esan nahi duzuen bezala. Eta erosi dut eluzidator, eta orain etxean daukat eluzidator. Bueno, txikitxoa, ez haunditxoa. Haundia izatea, izango litzateke ja, buf, ezpat handia izatea izango litzateke ja, buf, eta buf. Osea, joan nintzateke ja kaletik espatarekin zuzenean, benetan. Eluzidator txikitxoa da, super potxoloa, super polita. Bengo dugu
Aruntz nik uste, Hemendik hasiko gara zulatzen. Holan. Eta aruntz joango gara. Ikusten? Osea, karago egiten duenean, batzutan eskapatu egiten dira. Nik uste dut hemendik egingo dugula. Adibidez. Adibidez, kurritzen zait. Holan. Eta kenduta, hartuko dugu hau. Eta ona, epo. Harik abroia. Hemen, ona botako dugu. Zibihar naiz pizka bat, igual trofeo tokitxo bat prentsatzen ere. Holan pizka bat bloke guztiak jartzeko. Hore, adibidez, hemen lortu dugu hau, eta beste hau. Bueno, eta orduan, pentsatzen nahi naizena, da. Guztiak enduko dut. Nederreko harriekin area bat egin. Pizkate elegante usteko. Eta gero barruan, adibidez. Hemen egongo hasiko litzateke area, hemen izango litzateke. Zenbat ditut 31, 31 dira, 5 bider bost, 25, 6 bider 6, 26. 6 bider 6 ingo dugu eta lortuko ditu gatzure ja, bat, 2, 3, 5 eta 6. Eta bat, 2, 3, 5 eta 6. Uihi! Hemen izango litzateke. Onarte, onan pizkat. Neder guardak be topatu behar dugu gaztelua eta bar dena. Momentuz. Tokitxo txiko dugu ja prest, hori bai. Baina tokitxo bat dugu eta topatu bezain pronto, alde batetik hauetako batzuk hartu. Eta beste alde batetik, neder guarzak ekarri. Horan jazten gara neder guarzak izaten. Eta nahi, kentu behar dut. Hau, area, perimetro hau. Opa. Dut hau, ez nuela kendu nahi. Egongo da lanada. Bara bolan. Primeran. Teorian hori eman digu neder brikak eta neder brikak nederreko harrian bilakatuko dugu. Ben, holan. Tukutukutu. Adreiloa, baina. Nederreko adreiloan. Barkazu patatas. Egite min, jarriko dugu hemendik ez jausteko. Gure seguritateagatik. Eta izango da, nederreko zera. Hemendik lortuko ditugu gure guarzak. Gure neder guard. Politori eta maitatu hori. Hain ditzuliko gara gaztelura apuntatzera koordenatuak eta guzti hori. Bitartean lanatuko ditut lortu ditu patatak eta zenera falta zaizkigu oraindik, lortzeagatik. Osa, zitugu topatu oraindik. Ja hori, zombiekin, ez nago, gauean zehar ez nago esnatuta, orduan, zombiak be ez dira spawnatzen, eta ez dugu akuitu aldea bat bera bez, ez ezer. Osea, inbarko dugu egun batetan partida esplorazioan. Esplorazio lan bat eta topatzen ditugun herritarrak eta bar haiekin negoziatzeko eta lortzeko azenarioak eta patatak. Claro. Barko ditugu, nederreko harri gehiago, Ikuste, kaixo harritxo politoiek. Gehienak grisak zarete,
Eta beste batzuk zurea zuzara grisera ateratzen direna. Erruduna, eta ez da txuritzen doa. Vale, ardeko dugu... Turutun, turutun, tun, tutun, tun, turutun. Hemen hau. Hemen hau. Hemen hau. Urarekin hau. Treneta egin dezakegu. TNT. Pum, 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 pum. Hori polita da. Momentuz ez. Urkuba, etxeko dugu hemendik momentuz. Nurean pentsako. Amor, eta igual eramaten dute. Nederreko lula igual ere egiten dut honekin. Ezakit. Bai, egingo dut eta holan politako geratuko zaigu nederreko basea. Neko itxusia dela eta handikin pizka bat eleganteago izango da. Vale, venga, aurrera. Gure nederreko basera. Har! Enterprise, energize! Ui... Vale. Traziko gara. Teokentzen, beste hori jartzeko. Eta lortzen ditugu, hau pizkat polita guztea alde batetik, eta ez alde batetik behar dugu nederreko harri hau. Behar dugulako. Baina, uste dut estak bat baino gehiago beharko dudala. Zaki zergatik zozera esaten nau. Estak batekin ez dudala sobran izango. Momentuz ematen du baietz. Baina ez, aberrogota sortxe eta gero hortik... Ai! Lasai, gazt jauna, lasai. Jopa. Ondo. Hortxe. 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 Vale, primeran. Zenbat, emasei. Hau guztiak henduko dugu momentuz. Zortzi. Hamabi. Eta emasei. Eta guztia ja, estak berri bat. Bueno. Lortu duko ditugu gehiago lasai. Hore joango gara bila edo, eta listo. Gainera ea holan topatzen dugun restona edo. Be, ez dugula oraindik. Eta kriston, niretzako kriston puta da, restona ez izatea, joe. Hasi nahi dute sistema... Restoneko sistema sartzen eta hor hasi nahi dut, joe. Restona nire mundua dela. Restonik gabe nebiltzen naiz. Reston maitatu hori nonute aiz. Vale. Bikotxa behar bingo dugu momentutxu baten. Tuko dugu. Eta hirugarren nivelean. Ai. Eta hau da, Minecraftaren bizitza. Bizitza gogorra. Eta luzea. Venga. Eta berko dugu be. Hau. Ez asko baina ono, bizkat gehiago da. Kanpora goaz, lasaitasun osoz. Eguna joaten ari da, gainera. Hau, holan, eta hau, hemen, holan. Bonizko pikotxa. Hortze, eta egun amaitzen danez. Itakimas! Venga. Eta orain hemen ikusiko guzelan joaten den gure eguna. Hau da egin egeran, mila zoriek kanta.
Zaurien erregina, besoak zuri ditzut para, baratze bat nahi deutzut egin, amets sekretu henekila. Liliak egin, joaten dira ja una, eta ohera. Eta lehen estatzen garenean, konpratuko dugu dena ondo jarraitzea, dudarik ez izatea, ez ezer, dena ondo doa, primeran, ez dago komentariorik, frame batzuk igual jauziera pizkatzu bat dago, baina, bueno, momentuz ez da berriz frame bat bera bez jauzi, baina, bueno. Jongo gara nederrera dida batetan, vale? Momentutxu bat, arri horiek jartzera, eta gero hasiko gara, hasiko gara atopatzen dugun restona, arri gehiago. Saiatuko naiz main safetetik ez sartzea. Baina ez dekogu beste nundik sartu. Hortidekot eginda amai kapar arte, amai garren kapar arte. Vale, a ver. Henik eta hemen igual animalei jaten emango diegu. Vale? Hori puntu oso garrantzitsua da, zelango da hemendik ikatzez. Eko txarto. Ez dakit ikatz gehiago daukadan ez dakit. Pizkat, mundua kargatzen dago eta... Vale. Animalei jaten ematea garrantzitsua da animali gehiago izateko. Beraz, animalei jaten eman. Ondo. Venga. Behar da, pentsatzen ari naiz, arratsalde honetan janostean beste zuzeneko bat egitea, Ez nago oraindik oso ziur, baina... Igual animatzen naiz, beste joko bat erakusteko, baina, asko... Herriak eta bar... Eraikitzearen jokoak fanatiko bazarete, nahiko polita. India da, gainera. Oso ondo hina dago. Eta... Ba, bueno, nik uste dut gutxien espizioa bete ezagutaraztea merezi duela. Vale? Zer esango nuen. Da pizka bat ezakit ezagutu duzuen edo ez. Sierra oraindik bizirik zegoenean. Sierra enpresa. Egin zituen joko batzuk deiturikoak egin zuen saga txikitxo bat. Deitzen zela Caesar, Faraón eta... Oso bestean, Dioses del Olimpo. Ustut deitzen zela bestea. Eta ziren, pizkat, herrizkak eraikitzea, baina... komertzio egitea zen super garrantzitsua. Eta da pizkat, estilo horretan, zaharrak edo nagusienok ezagutuko duzue, eta gutxi gora bera nire urteak dituzuenok, ezagutuko duzue jokoa ziurazki. Gaztenok ez, baina, bueno, begiratu informazioa, super joko onak dira, Faraón eta lako super joko ono di, super onak, super entretenigarriak. Sierra izeneko enpresa zahar batenak, egin zituenak bere momentuan, orain dola gutxatera ziren remasterizazioak, izan zen Homeworld jokoarena, dola gutxe egin zuten remasterizazio bat, zagoa hasi zait pizkat tonteltzen, atera zen remasterizazioa, eta bueno, pentsatzen ari naiz horren pizkat jokoa egitea edo, aurkestea eta erakustea nolakoa dan eta abar. Hala, venga, zuzenean, holan ematen dizuet jaten, porque eske bestela imposible da. Ardi pillo zarete ya da.
Pillo. Listo. Eta hori, pentsatzen ari naiz igual janosten edo pizkaterak ustea jokoa. Baina, bueno, oraindik pentsatu beharra daukat. Ziurazki baietz. Ez daukat asko egiteko horik eta hola, pizkat beste zuzeneko batean, ba, igual iruretatik bostetara edo horrelako zeo zer. Erakutsi jokoa. Epa, hemen ikatzo jaudeko. Ze, ostia, ze ondo. Ze ondo. Oso ondo egiten duzulako, moitu besoak olatuak bezala. Bat bi, ez dit emango bi egiteko, ez da? Katxiz. Bolbora bat falta izan zait. Katxiz. Hemen, eta hemen. Ba hori, pentsatzen ez, edo lauretatik bosteta, edo horreko zoze pizkatera guztea besterik ez. Nahiko ondo dago, asko gustatu zait niri. Gainera estilo grafikoa edo nahiko polita da, bitxia edo. Eta zer gehiago? Dago pizka bat, nolabaitean era hori, lurri makinak eta bara agertzen hasi ziren garaian edo, oinarrituta pizkat, eta orduan ba lurrinarekin funtzionatzen dute gauzak eta eta lakoak. Hori dela super dira polita, be. Ninko ditut atasitxo batzuk. Nik uste notorriko zeskigula. Eta hasiko naiz pizka bat ardiei artillak entzen. Pizka bat tenteldu zait zagua orain bertan. Tenteltzen ari zait berriz uste dut zagu hau adibidez Minecraftean prozesatu behar duenean daudela txunkak kargatzen eta bar pizka bat tenteldu egiten dela, baina bueno. Bale, artilla hemendik daukat ezta, bai, hemendik aterko dut eta ba, ona, ez, geziak daude. Ona, hemen ere geziak daude. Bai, geziak ona. Hartu dut artasiak bai, bale, ondo. Zeko naiz ja artillak entzen animaliei, bueno, jardiei. Eta lan, hasiko naiz pizkat txuriarekin eta barbatzen, eta lan hemendik gutxira ba, kagoen la. A ber, itxoin ez, saiatuko naiz, porque holan egotea ez da ideia ona. Gauza da, sartu behar zagera, buelta emon eta zuzenean itxi. Bestela, txarto, eta orain zagua ez doa, ze ondo. Ze polita! Ze polita den gure Bizkaia, ze polita den gure herria. Tenteldu egin zarera, berriz ere. Nabaritzen da noiz esten den tenteltzen, Bitu, orain arte nahiko ondo joan zaigu. Tren bat batean berriz tentelduta. Ikusten, orain adibidez ez doa. Ez du joan nahi. Ikusten, ez doa ondo, orain, bat batean. Ez du ondo joan nahi. Eta zinditu gutxi gula ardiak ies egitea. Zagutxo, putada kabroia. Azeko broia zaren laguna. A ber, ja, hemen. Zo komentario horik. Lasai, Osa, galderak badituzu edo, joan bota ezazue inolako beldur barik. Hemen pizkatu beto doan. Hortxe. Bale, egin behar dugu, holan.
Eta itxi zuzenean, bale. Atasea jarri, eta... Txof. Ui. Artilla mostera. Artilla nire txat, ui. Ui, zenbat artilla dut dugu, malau txuri. Nagoz gris, eta hori non dago atea. Eta zagoa berriz ere, tenteltzen hasi zaidala. Ez dut topatzen atea. Kendu hortik. Nani. Hortxe. Zuk eskapatu zarako itadualakoa. Baina, bueno. Ardi kantitate desenta deko. Baten bat, beti. Zagoa dagoen bezala. Baten bat eskabatza ez da hain larria. Hortxe. Bale, artilla hasi gara batzen. Pixel arten bate egin beharko dugu hortik. Gutxen eskiritorena edo lucidator edo ez dakit ikusiko dugu. Hori behiratu behar dut uste dut Gamepad eukalako opzio bat egiten duena dela pixelizatu irudiak, ez nago oso ziur, baina uste dut baietz. Uste dut, ez nago hor guztiz ziur. Baina Kirito artilla gehiena beltza izango da, txuriarekin, nahiko ondo. Eta ez egiteko edo besteak beste. Bale, zer gehiago? Gaua berriz heltzen ari da. Behiei jaten eman diogu. Bai, hori hasi behar dela. Bale, ondo. Restona behar dugu. Orain, eguna bilakatzen danean. Jongo gara restonaren bila. Bale, hau momentuz ondo doa dana. Bai, ez dira berliz frameak jauzi, primeran. Epa. Eta ordua, eguna amaitzen. Pitinka. Beste Minecraften beste egun bat gehiago. Joaten da. Eguna joan data... Zaki zergatik bakarrik usten dago erabiltzen Javak hasieratik ematen dit pizkat arazoa, eta bakarrik usten dit gigabyte bat erabiltzen, ez dituzten gehiago jartzea. Ez dakit zergatik. Adibidez Txunki, lehen esan dudan programa ere Javarekin doala, ez nahi usten. Osea, teorian ditut bai 22 bitekoak, bai 64, teorian dago 64 bitekoa instalatuta, eta ez nahi usten erabiltzen. Osea, ez dakit zergatiko demontre, ez du detektatzen edo, ez dakit zergatik eta ez doa ondo. Eta hori, espaldetik ematen didan arazo bat da. Ez dakit zergatik dan, baina bueno. A ber, hemendik ea topatzen dugun... Kiston bero egiten dau. Pasada, itxela da, egiten egun hauetan, atzo eta gaur, egiten ari duen beroa, pasada hutsa, exageratu, ez dakit zenbat gradu egongo diren orain bertan Bilbon, baina bart eguerdiko ordu batetan, berko dut, 41 gradu genituen Bilbon. Harrigarria da nola beltzen ari garen oraintxe bertan hegoalde esaten dut, Kordoba, Sevilla eta zonalde guzti horretako temperaturetara. Ez da normala hori. Ui, zombi bat dator. Ziur, zombi, ziur. Agur. Ben ur, zombi.
Osea, harrigarria da. Ez da, batere normala temperatura hauek izatea hemendik. Horrein bida toste. Agur. Armi arma, Kaixo, armi arma. Zezatoz nire bila? Ziur? Ziur? Vale, venga. Txau. Utz nazazu hau hartzen lasaitasunez, mesedez. Epa. Argia. Eguna joan data. Era topatzen dugu leston pizka bat. Ez dut atotu netea, ez da. Me kauen. Tenetea mineria ekstrema da. Ondo. Kaka guzti bartuko dugu. Baina, bueno. Hemen. Hementxe. Txingo duguna da hemen hau, lehenik eta bin pizka bat hemen kentzea. Dugarren bat, hobeto buruarekin ez emateko. Bestela, erosotasunagatik, besterik ez. Erosoagoa da. Pizka bat iruko, hombre. Biko izatea, esan gure dau, enderrak, endermanak ez dizutela molestatuko zonalde honetatik, baina erasotasunagatik nahiago ditut. Eta honeko hau horri honetako gehiago, gure neder baserako asko zero behagoa. Tuko dugu aldugun guztia. Takata, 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 takata. Eta gehiago. Eta igual orain ama berriz hasi dela lanean, lasaitasunez, egin dezaket zuzeneko bat egunero edo, lasaitasun osoz, inolako molestegarik, goizetan, arratsaldetan, depende amaren txanda. Baina, bueno, egin dezaket. Hortik zeo zer. Hona egingo dugu orain. Ta aurrera, aurrera, potuka untan litekeena. Txop, ben, antortza eta aurrera. Ea topatzen dugun lestona, mesedez. Lestona merezi dudala. Diamanteak eta dana topatu ditu dala eta lestonik ez, mesedez. Osea, ez da normala diamanteak lestona baino lehen topatzea. Osea, mesedez, lestona nahi dut. Mesedez eta favorez. Arri hau, mendeko arri hau, atu triple. Zein biomatan gaude? A ver. Frontiretan multiplayer caché. Blog. Towers position. Bio. Plains. Planisietan gaude. Vale. Eta Slam Hills dira errekurtso... Slam Hilletan daude asko ere errekurtso gehiago. Orduan, aldo erretatik... esan... mesedez, bai. Bai! Ui, topatu dugu restona. Azkenean. Reston maitatua. Hauts gorria. Bai. Bueno, listo. Zuzenekoa buka daiteke. Mentxe bertan, honetxe bertan, jazta. Restona topatu dugu. Listo. Jazta. Ja, lasaitu algara. Restona topatu dugula eta. Listo, jazta. Badago. Osea, restona badago. Reston gehiago, mesedez. Bai. Ui, topatu dugu. Hautzuk horri eta misteriotsuak. Legendak egizkoak ziren. Restona existitzen zen, esan nire ametxetako errekurtso bat. Merez izan du. Guzti hau, bidei hau. Ibilbide hau. Merez izan du oso. Guztiz.
hemen burdina dekogu. Ez eta nahiko burdin soberan izan. Hartuko dugu. Hobeto, erairiko dugu. Epa. Antesko pikotxa. Epa. Eskatarina goingo dugula mineria. Hemen matxaritzan ebiltzarena. Eskos ere harinago izango dela. Eta topatzen ditugun ja, diamantetxo batzuk eta ja horrekin momentuz matxaritza utzi dezakegu. Jep, hortze aurrera horreko dugu hau grisa eta hendik aurrera aldi txuria zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin solasten gera. A ver. Aurrera doa. Epo. Joten zaidala. Ura. Water! Be water, my friend! Vale, hemendik ez dugu aurrera jarraituko. Bueno, ez da egon txarto aurkikuntza, Lestuna topatu dugu. Aldi gorri aranjatu hori be. Dekogu lekutxo desenteak. Vale, bat, bi, eta hiru. Hemendik aurrera. Leston gehiago, ze ondo. Bai, leston gehiago. Topatu dugu. Ze ondo, lestona dugu. Gainera lortu dugu argi hori, osea argi, ez dakit nola esaten den euskeraz, zera, horia dan hori. Lestona baizela, baina horia dana. Ez dut orain gogoratzen bere izena. Arzin berra. Venga. Hau ondo doala. Jarriko dugu antortzatxo bat. Burina dago hemen gainean. Ondo. Burina badekogu, primera inoiz baino beto. Ole. Aurrera. Dan aurrera. Zuzenean. Urarekin topatu arte. Hemendik topatzen dugun beste zeo zer. Arraston pizkat gehiago, behitu burdin gehiago, ondo. Burdina ez dugu asko behar, baina, bueno. Izatea ja, hemendik gaudelarik. Baina hartuko dugu izateko, besterik ez. Hemen. Takata. Batzuki programa oso bitxia da, ez dago bat ere txarto, polita, bitxia. Gainera argazki ondo egina, argazki politak atera aldira. Hortik. Claro, horrek gero eta megabait, osea, arlan gehiago erabili gero eta harinago ingo dau gauza, baina ez dakit zergatik nik daukate jabarekin movida hori, eta ezin dut giga bat baino gehiago erabili. Ez dakit zergatik. Araz hori daukat eta ez dut lortzen konpontzea. Ez dakit plaka base ez didan ondo onartzen zera, 64 baitetako Java edo sistemaren movida dat dan, ez dakit zergatik, ez galdetu. Osea, ez dakit, zuzenean. Mekaguen. Oten da izan, joder, kiston beroa egiten dau gainera. Behiratu dut momentu baten, porque eske, goizeko meikak dira, eta egiten duen temperatura ez da normala, mesedez.
Osea, ezin dut aguantatu. Orain esango dizuet ze temperatura dekogun Bilbon. Bilbao. Joder, 26 grado esaten du honek. Eta, a ber, beste hau. Zer esaten duen beste koita du honek. Venga, por hora. Propaganda cabrolla. Me caguen. Propaganda cabrolla. Vale, orain esan. Ez pasatu. Por hora. Ai. Beto, orain esaten du, orain 24 gradu gaudela, honek, eguerdik ordu bitan zazpe egingo duela, eta gero galerna pizkat etorriko dira arratsaldea aurrera duen batean, kristona amenaza, eta gero bigota izan ziren, osea. Venga, zagutxo, txoen, berabiraseko dut zagua, tentelduta dagoela, be. Ai, amatxu maitia, zagu kabroia. Bizkat, nahiko tentelduta dabil zagua. Por txerto, orain gogeratzen dudala, Euskal Encounterren gauza, zera, printzipioz, atara zizkit egun pare bat Euskalean lan egiteko, ez Euskalean bezik, eta Euskal Encounterreko egunak harrapatzen dituela, eta behiratu behar dut, esan behar dizkidate orduak, ziurazki izango dizkidatela begun lehenago, baina, bueno, ziurazki izango dira goizak. Orduan, 24, 25 eta 26 uste dut zilera edo. Orduan ziurazki, 24 orduko zuzenekoa, Pokemon pasatzen, bale, izango da azkenengo egunean, azken aurrekoan hasiko naiz, eta azken aurrekotik azkenengora izango dela. Ez dut ez direla izango justu 24 ordu, baina, bueno, saiatuko naiz, bale? Baina, bueno, saiatuko naiz alditudan ordu gehien izatea. Edo, igual lehenengo egunean, zurazki, bigarren egunean lan egitea izango da arratsaldean. Arratsaldean ez dakit zein ordutan. Claro, dena esaten didatenaren arabera. Odez, esaten badidate arratsaldeko lauretan, izan dudan, azkenengo aldean izan dudan bezala, zera, ingo dudana da, porque ez dakit Euskala azten den egun arratsaldez azten da, ez baina hiltzart orduan, pues, lauretan ezaktukiz aztea zaila izango da, baina nordakate beste posibilitate bat. Edo bestela, beste posibilitate bat izan daiteke, 2-3 zuzenetan egitea, egun ezberdinetan, osea, zatika egitea. Nire gustatuko litzaidake dena jarraian izatea, bale, eta lau ordu Euskal Encounterrean zuzenean alo loko. Baina, klar, zago, txarto dabil. Baina, ez dakit posible izango dan. Orduan, ez dakit ez posible izango dan hori, justo hori. Ba, igual beste modu batera planteatu behar dut zuzenekoa. Ez dakit berotzen nago, ez pentsa, praktikatzen nago hor pixka bat, eta ez dakit kapaz izango naizen dena pasatzeko, baina, bueno. Espero dut baietz. Epa. Gainera, liga eta dana hartu dute, azkenean Logo Fogoa dutatu dut, dekogulako kanto, joto eta gero dagoelako liga, eta orduan pizkat zailtasun nivela handiagoa izango da, eta hori nabarituko da, pizkat luzeago izango da movida guztia. Vale. Ez da ondo, orain txartan zagua ez da oso ondo esaten dana. Ondo,
Gabilondo ez doa. Bueno, jaskoz gehiago be, ez dut uste egingo dugunik. Saiatuko da pizkata aguantatzen. Eta ea askoz gehiago ez dago bez. Lava. Vale, zer, hemen txegeratuko gara. Eta itxuliko gara etxera. Gazak ustera eta errekoa bukatzera, lur hori. Eta printzipioz, zuzena ia agurtu dezaket. Ez dakitola anzio zer gehiagoen dezakegun. Behar bada pixel artaren tokia pentsatu. Ez dakit. Bila zeitko dut hau. Ez dakit zergatik oraintxe bertan nahiko tentel duta doa. Nahiko txo, nabaritzen da. Nabaritzen da pillo. Ez dakit oso ondo zergatik. Nik uste dela, igual gauza gehiagik direla eta ezin duela, ordenagailua ezin duela oso ondo prozesatu dana. Eta pizkat ezagua tentelu egiten da. Nik uste hori dala, baina, klaro, ez dakit bez oso ziur hori den edo ez. Zin dizuete uneko ziurtasunean esan. Orduan, klaro. A ber. Ez doa guztiz ondo, baina, pizkat hobeto badoa. Indezaket bestela hemendik. Tipo de reproducción total, horas, 1. Bueno, vale, a ver, ya, orain lortzen dudan pizkatu beto joatea zagua. Batzutan, adibidez, hartzen badute YouTubeen zuzena egiten duzunean, hartzen zaizu tokitxo batetan, hori igual pizkat gauza gutxiago daude, kargatzeko eta orduan zuagua pizkat hobeto nahi badu, pizkatu beto doa, baina ez duen ez nahi, putatuta nago, zeren eta zagua ez badoa guztiz ondo, edo pizkatu beto, ez daki zergatik den gainera, nik uste dut hori dela, baina nor daki. Hori dan edo ez. Zatuko gara lan pizkatu lan egiten. Ez da munduko oberena, baina bueno. Perfecto. Es que, super txarto, Osea, super txarto, baina bueno. Ez eta munduko oberena ez izan. Zatu behar gara. Eta nondik etorri nahizu, joder. Hemendik, la hostia. Batzutan, bidea galtzen dut. Kago puta izan daiteke gura justen bat naiz. Bidea pizka bat oso arriskutsua da. Vale, hortze. Venga, hemen jasko zere hobeto. Eta errezago. Hemendik. Lurrak bideratzen nau. Eta, hori zaparra da itxera dago. Nik uste dute mapa honetan oraindik leuria egiten duen lehenengo aldia dala, Ez da guztiz ondo, baina, bueno, espata jarriko dugu. Eta zatuko gara erlojua egin behar dugu, porque gozauetarako... Ostia! Arkerua! Nani! Hortz. Eta bain, ora. Usta gulbir daude. Ze beroa benetan. Jode. Eta hor, atxo baino askoz ere temperatura basoago egiten da bile, baina ostia. Ostia Pedrin egiten ari duen temperatura. Gaur be. Kiston izertik patxetan nago. Kristonekoa, osea... Nuzu ez da imaginau bez. Edo bai, ez dakit
beste tokietan nola biliko zareten. Baina, neu kristoneko izerdi patzak, itxelakoa. Piskat, piskat ez, neko tentelduta gabiltzagu puta hau. Benetan, batzutan ez dut ala ulertzen, Hartzen dituen tontunak batzutan ez ditut ulertzen. Bito, adibidez orain ez da mugitzen. Rotzen dugun logitea. Baina esatzen hartu musloak hurbil daude. Nun! Hori gatik. Nun, ez ditut ikusten, macho. Nun daude monstruak. Osea, mesedez. Teiatuan egongo dira ziurazki. Hostia! Creeper bat. Bai, nahiko hurbil. Bueno, joango gara gauzak batzen. Osea, batzen, nahi dut esan. Alde baten eta estean usten. Hortxe. Kaguen. Ospera. Hortxe, eta... Hau. Bueno, ez dut guztiz ondo egin, baina bon. Hau hemen. Hortxe. Eta hortxe. Hauetako hiru ditugu. Kona. Vale, a ber. Hau horra. Hortik. Guztut estak batekin zuberan deko gula. Azlia, ai. Hor. Nekotxo deko gula, hemen bertan. Burdina hemen dikutsi dezakegu. Burtu gabe, total. Eta resto hona be. Momentuz be, hemen dik, total, ez dugu behar. Hemos dicho batetan ez dugulako behar. Epa, hau ez, hau hemen ez. Hau. Hemen kaka baulean. Hor. Hortik. Vale, eta jazta gehiena. Behar ez duguna. Justo egin dugu. Vale, primeran. Lo egitea. Primerakoa da. Vale. Eguna etorre zaigu. Hor dago zombitxo bat. Eta egun ederrera goaz. Ui, agur, agur, agur. Txop. Primera. Kaixo, zombi pigman. Zizutatea zabalduko, osea, ez pentsa. Hemen, majua naiz, baina ez hainbesterako. Vale, hostia, hemen holan, tiki, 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 tiki. Eta tiki, eta lan asko zero beto. Bizkat eleganteago. Egingo dut hemen. Txuko dugu espada be. Hau. Eta espada be. Egingo dugu kutsatxo bat. Zolan, boltxo bat hemen. Eta txuko dugu hemen txizkeroa. Hemen erlekurtso gutxiago izango ditugulako eta nahi dut hemen txizkero bat izatea, ez izatea baino. Horretzen nauzue. Espadazkoen artean... Mine egin zara, txo. Horain ja, egur pizkat gehiago hartuko dugu. Ze, gaixo. Vale, ez duzu ez burrukatu nahi. Nada, hemen geratuko naiz. Egur pizka bat batxera. Total. Egurra behar dut, así que... Niri bost. Mentxe egurra batuko dut. Lasaitasun osoz. Toko dugu egur pizkatxo bat. Eta hemen. Eta ja slaimak topatxa izango litzateke. Larre dios.
Neko gainera txeltitxoak hor daude. Botako dugu behiradatxo bat, ja, dida baten. Arrozadun, txerria ez arrozadun ardia da. Engainatu nau, kabro jalakoa. Lore urdinak. Txitxo bat. Txitxo bi. Txitxo iru. Baina eslaimik ez. Beste un txitxo bat. Eslaimik ez. Ja, eslaimak topatuko bagin dituzke. Ezeko litzateke pistoiak eta bar egiteko ja. Bueno, ja, behar dugun dena izango genuke. Horita Boske Frondoso izeneko. Uste Twilight Forestetik atera dagoela bioma hori. Koma interesgarria. Hortik zorginak begongo dira. Bioma uste dut esmana biltzarto, nire burbuin esmana biltzarto, Twilight Foresteko mozetik aterata dago. Eta da kriston baso iluna. Boske Front, gazteraz esaten dena Boske Frondoso, baia. Itxuliko, hemen ez dago slaimik, itxuliko gara etxera. Slaimak ateratzeko esmana biltzarto gau iluna behar dela, osea, gau iluna. Jargi betea behar dela, ez banden hil txarto, ez bat dute txarto goratzen, aldatu zutelako. Eta jargi betea aparte zu kurbil egotea, klaro. Esponetik kurbil. Eta, hori jargi betea gutxitan gertatzen da. Klaro, eta egun barzera, egun batzutan zehar, gau batzutan zehar, gora bera, hortik paseatzen. Ze gozo dagoen janaria. Emango diegu behiei gutxienez jatekoa. Ardiei momentuz, zego gehiago emango, momentuz nahikotxo ditugu. Baina behiei bai, behi gehiago behar ditugu. Gero eta behi gehiago, gero eta asko zer hobeto. Jakin deizuen. Haien aragia asko lekuperatzen dago. Hortxe, zagoaia dabil azkenekoetan. 2, 3 eta 4. Eta zuen artean egin behar dituzuen gauzak. Eta listo. Eta bueno, gutxi gora bera ordu terdiko zuzena. Nik uste dira nahiko desente egon galera solasten. Pizka nederra bizitatu dugula. Beraz, primeran. Nederrean base txikitxo bat prestatu dugu. Eta besterik gabe, nik uste dira nahiko polita esan da dena, egin duguna. Eta jaurrengurako pentsatuko zer egingo dugun. Ez dakit oso ondo zer egin, baina bueno, pentsatu barra daukat. Ea restonarekin zer okurritzen zaidan. Eta, bueno, ikusiko dugu azten garen pizkate automatizatzen adibidez landaren muak edo ikusiko dugu. Edo lamparen bat egiten, edo ez dakit ikusiko dut. Ez dekogulako bez reston asko, baina bueno, zer badeko dugu, ez dugu slain bolik, hori putada bat da. Slain bolik gabe pistoi txaskorrak ezin ditugu egin, eta alde horretatik kriston putadeko gu, baina bueno. Orduan, klaro, pistoi txaskorrak gabe pizkat dena egitea zaila da. Orduan, bueno, ikusiko dugu, egongo naiz pentsatzen, eta behar bada zigo naiz pizkat prestatzen trofeoko min artean noski bizkate gunetxo bat, nun sartuko ditugun, lortzen guazen bloke guztiak, bloke eta objektuak ez, adibidez burdina lortzen bat dugu, burdinezko espata, burdinezko pikotxa, burdinezko bestea,
adibidez, obsidiana lortzen badugu bajatzea, lortzen badugu nik zer dakit, egurra, egurra, frame bat, ate bat, eta guzti hori. Ez dakit ondo azaltzen naizen edo ez. Dira baten biratuko ja dudaren bat dagoen. Zeus-chan, saluda. Kaixo. Bingin... Haupa, Iker. Haupa, galaipa. Eta orain txagoa bat batean itxali zait. Ala, eze ondo. Venga. A ver. Ea zagua. Ja... Epa, hor. Vale. Vale, ba. A ver. Ba hori, besterik gabe, ikusiko zer egingo dugun eta urrengokoan ikusiko gara lagunok. Espero dute gustoko izatea saiotxoa, gustoko izango duzue, bakizu zen bat duzuen eta besterik gabe, urrengo arte lagunok. Agur!